Aurelia Arkotxa, itxaroborda borda bezala, Euskal Herriko iparraldekoa den arren, ez duzu inolako arazorik izango bere Euskara ulertzeko. Entzungo dugun lehen olerkia, ataria antziak liburuan argitaratu zen, mila bederatzireun eta larogeita garren urtean, eta bere izenburua burua da, urrizoro denboran. Nik esango nuke, olerkian Aurelia Arkotxa, eh, gudaldi batez mintzatzen zaigula. Baliteke, gudaldi horrek bigarren mundu gerrarekin zerikusia izatea. Uain itxurako armada batek aurrak baitzen ditu eta herritarrak hil. Olerkia hiru ahapaldi osatua dago eta ahapaldien artekoa lelo antzeko ez beteta. Kontua da, lelo hauek irudi simbolikoak adierazten dituztela, baina irudi simboliko horiek zerikusi gutxi dute beste ahapaldietan esaten denarekin. Gainera, lelo antzeko hauetan, aditzaren aspektoa era burutu gabean emana dago, eta gainerako ahapaldietan agertzen den aditzaren aspektoa era burutuan. Beno, besterik gabe errezitalariarekin usten zaituztet. Entzun arretaz olerkia eta ondoren zuon artean elkarrizketa eta hausnarketa egin. Uain beltza, itxasotik jalgi denean, kurutzearen seinaleak agertu dira ateetan. Tximiletaren egal gardenak zain finez estaltzen. Karrikak etxi dituztenean, etxeak miatu, aurrak eraman. Gure buruari galdekin diogu, ea biziaren liburuan, markatuak ote ginenez. Arrosaren lore ostoak dardarka igintari zabaltzen. Egun sentiaren lehen pindarrari buruz, kainoien ahoek begiratu gaituztelarik, isiltasuna ustu delarik dugu jakin, bikarren eriotza ere aspaldidanik ukatua zaukutela. Ibaiaren mirail legunak altzairozko geroak islatzen